publikoa eskatzeko, ez? Azken finean gure senidea gabe jarraitzen dugula. Egoera pixkote aldatu egin dela edo oberantz joan dela badirudien arren, bos, azkenan gu sentitzen gara igual, ez? Eta ni behintzat personalki sentitzen duan beldurra da ahaztua geldituko garela, ez? Presoen gaia geldituko dela horra ahaztua eta konponbideri gabe. Lana da, ba, bueno, asteburu euskal preso politikoen senideak eta lagunak ba, espetxetara eramatea, ez? Hor, ba, bueno, bidaia eta kilometroak pixka bat alaiagoak egiteko asmoarekin, ez? Hemen gaude batuta oso sektore eta arlo ezberdinetako jendea, ez? Kultura, kirola, unibertsitatea, herri mugimenduak oro har eta jakina, ba herritar bezala be argi eta garbi euskal presoei aplikatzen zaien salbuespeneko hartzela politika ez da zilezkoa, ez da legezkoa, bez? Eta zalantzarik gabe oso hili dago oinarrituta balore batzuetan zeinetan ez dugu sinesten, ez? Dela mendekua, humilazioa eta apur bat euskal gizartean bizi garen gatazka ba, galtzaile eta garaile terminoetan, ez? Batez ere konturatzea, egoera honek jaztuela zentzurik, ez? Erran bezala borrok armatua aspaldian bukatu zen, eta konponbidea beharko lukela ja hor mai gainean, ez? Eta egiten ez bada da, ez dakit, nahi ez dutelako. Baina nik uste dut baldintza guztiak betetzen direla, konponbide hori eman alizateko. Askotan esaten dugu, jo, hau bukatzen denean, erre egingo ditu furgoneta guztiak. Furgonetarekin ez dakit zer egingo genuke, baina bueno, egia esan ja, pues, gero eta nekatuago gaude. Dia urte asko, dia kilometro asko, bidai asko, bibentzia asko eta pixka nekatuta gaude ja guzti honekin ja bukatzeko goguekin, ez? Egoera agitzen akronikoa da. Nire kasuan aur txiki bat daukat eta nik uste dut egoera hau kostatzen zaiola ulertzeare baiz azkenean zergatik dauden kartzelan, ez? Esplikatzeare agitzaia egiten aldaz egoera hori haunitz aldatu da, ez? Beste senide helduak ere bai ezin direnak beraien seme-alabak ikustera joan eta bueno, egoera zentzu horretan ez aldatzen. Urte luzeetan iaia bueno, hemen gauden asko eta asko jaio garenetik bizi izan dugun gatazka gordina, minez eta sufrimenduz beteak, ba azkeneko urteetan alde bakarrako urratzez, ezkera bertzalea oroar, eta baita eta borroka armatua lagatzea, eta erakunde bezala disolbatzeak, ekarri du beste testu inguru bat guztiz berria gutariko askorentzat. Eta testu inguru horretan, alde guztietatik eman behar dira urratzak, ba ez dakit beste elkarbizitza modu bat ere sortzeko euskal gizartean dagoen pluraltasun horren baitan, ez? Orduan ikusten dugu, orain dela, urgentziazkoa dela, sufrimendua sortzen duten politika guztiak ba, bertan bera lagatzeko, eta presoen dispersioa, larriki gaizo dauden presoak behar bezala ez hartatzea, eta horre guztiak, zalantzari gabe, badakar sufrimendu areagotzea eta etorkizun ilunago bat eraikitzea, ez? Etxera! Hombre, ikusten dituzunean, alboko pertsonak begiakola lausotuak animoak ematen egia da, pues bueno, pildora garrantzitsua dela, ez? Energia pildora bat, bai. Bai, horrelako momentutan sentitzen gara ez gaudela hain bakarrik, bai. Bueno, irauten duen bitartean argi daukagu jarraituko degula, ez ditugula senideak inoiz bakarrik utziko, eta hau bukatu arte ba, onduan izango gaituzte, eta hau bukatu arte hor egongo gea, hori argi daukagu.